Ez zekian, no? Aurrenengo momentutik ekipoak garra erakutzik, ekipoak sinistu indik partida bazitxola aurre atatzia, eta hori lortu jau, no? Sorteko jugada bat ondoren, gola sartu dira, nizan aukera egilea, ekipoa danak indiau lana, así que danan nahi garaipen. Konfiantza egin hor seguru fundioala bai txaski ditu, no sege, eta bueno, jaso hien zaplaztekua de handia izan. Zoragarria, indartsua, garra igual, kasta, alde izan deuna garra hori ez. Beste partiutan, gol bat enkajatzian, beti dekadentzi puntu hori izate du, beti berak ageiztegea. Eta hori gaur erakutzio, ekipo fuerte bat, bloke bat osatzia badak daula. Hori zago zen, kopan alik eta postu hoben itia. Eta animatu bertara etortzea itxakiko saldiai. Eta baita emakumeko eskorratu, beti de hauna izango zen, jugadori animatzeko, zatik nahi bezalako jugadori bate, animo horiek ematea garrantzitu izatea, ez? Eta hori, hau paitxazki topa izatxok.